Disrupzioa ere irudikatzen da iceberg jarrekin, bai. Biolentziarekin lotutako hainbat jokabidetan izeberja erabiltzen da baita ere, bale. Zergatik, ze askotan eragiten dugu edo esku hartzeak egiten ditugu bakarrik ikusten dugun horretan, jokabide horretan, bai. Baina azpian badaude oso importanteak diren beste gauza asko. Irakasle bezala ditugun teoriak edo iritziak, bai, eta baita ere baloreak, gureak eta familienak. Eta baita ere, eta oso importantea da, guk irakasle bezala eta profesional bezala ematen ditugun erantzunak. Segun guk zer egiten dugun jokabideoien aurrean, ikasleak bondu batean edo bestean funtzionatuko dute. Horren aurrean, arauak, nola kudeatzen ditugun arauak, ikasleen partaidetza behar da. Gutxi, arau gutxi izan behar dira, eta ikasleekin partekatuak eta adostuak. Eta batez ere, arau horiek betetzen ez direnean, ze gertatuko da, ze ondorioak egongo dira. Bai? Metodologia aktiboak erabili behar dira, partaidetza, eskatzen dutenak eta motivazioa piztutzen direnak, eta ikaslea protagonista izango da. Bai? Eta irakasle estiloa, bai? Orain hemen gertatzen ari dena, gertatu beharko da, gelan azalpenak eman beharko ditugu, baina irakasleen arteko elkarreragina sustatu beharko da. Bai, irakasleok gure rola aldatu egin behar dugu, ikasleak motibatu, beraien arteko konexioak eta lidergo pedagogikoa sustatu egin behar dugu baita ere.